2018an, helburu astea izango soilik erronka hori lortzea. Egun horretan, urte luzeetan, urruntze politikaren amaiera eskatu duten pertsona guztiak elkartu nahi ditugu. Guztiak eginiko lan eta esfortzuari esker, astiro-astiro politika hori desagertzea lortzen ari baikara. Bidearen zati bat eginda dugun arren, oraindik bide luzea dugu egiteko. Oraindik ere, 80 preso baino gehiago daude etxetik urrun. Espainiako edo Frantziako espetxeetan. Blokeatuta daude bigarren gradutik hirugarrenerako progresio gehienak, baita baimenak ere. Eta egoera honek etxeratze prozesua oztopatzea dakar. Labur esan da, salbuespeneko espetxe politika oraindik ere arau da euskal presoan aferan. Horregatik, Sarek euskal gizartea mobilizatzen jarraituko du. Eta erakundei egoera honi amaiera ematea eskatzen jarraituko du. Egia da, gure 6 urte luzeetako ibilbidean, gure helburu nagusia urruntze politikaren desagertaraztea izan dela. Eta lortzen ari gara. Baina ez dugu normaltzat joko, normalizatuta ez dagoen egoera bat. Hurbilketa urrats handia da, baina lortu ondoren etapa gehiago ditugu lortzeko. Askotan esan dugu, eta esaten jarraituko dugu, oraingo egoera eta aurrean dugun ikuspegi itxaropentsua ez litzatekeela posible izango euskal gizartearen bultzadarik gabe. Pluraltasun ideologikoa eta giza eskubide guztien aldeko apustua oinarri izan dituen bultzada hori gabe. Halaber, ez ginateke egongo oraingo egoeran azken 3 urteetan lortutako adostasun politiko eta sindikalik gabe. Alegin handia eginda elkargune horiek lortzeko, bakoitzaren ideologia alde batera utzita. Etxera bidea agertu lelopean, elkarbizitzaren eta espetxe politikari dagokionean hasitako aldaketa garrantzitsu honen aldeko bultzada erraldoia irudikatu nahi dugu urriaren 8 honetan, Donostian. Horretarako, egun osoko egitarau zabal eta anitza osatu dugularik. Besteak beste, 11etan emango diogu hasiera egunari. Bulebarrean, azken kilometroan egiteko martxa koloretsuarekin. Jarraian, manifestazio alai bat egingo dugu, 12etan, Pio 12 plazatik hasita. Manifestazioari amaiera emateko ekitalditxo bat egingo dugu Ilunben kanpoko aldean, non komunikatua irakurri ondoren, goizaldera arte luzatuko den musika jaialdirako prestatutako txosna eta jateko gunea zabalduko ditugun. Hala, arratsaldeko lehenengo orduan, 3:30etan, Ilunberen barruan, musika jaialdia hasiko da. Parteide batzuk zehaztu gabe badaude ere, besteak beste musika talde hauen kontzertuaz gozatu ahal izango dugu. Zutagar, Doktor Deseo, Belako, Zea Maiz, Esnebeltza, Dupla, Roten Amairu eta Trikidantz. Gune bat egongo da, txikienentzat ere, porrotzekin eta entretenimendurako bestelako jarduera askorekin. Egun borobile izatea nahi dugu, jarduera ugariarekin, adin guztietarako, giro ona sortuz, eta jateko eta edateko aukera aukiaz. Aldarrikapen eguna izango da beraz, baina baita jaieguna ere.